jarraitu behar dugu, urrengo taldekideak ere ezagutu behar ditugulako. Zarama taldearen Iñaki kantu abestuko digute, Lamutil Saltxeroz osatutako taldea da hori, eta gurasoak uste dut entxeguetan ere hor bidili direla eurekin batera kantuan eta dantzan. Eta gaur ikusentzulei eskatu nahi diete gainera, eurekin batera abesteko, berazia, ia zue guztiok ere nola abesten duzuen eurekin batera. Txalo zaparrada bat eurentzat! Apa, kuadria! Hartu lekuak. Herriko izarrak! Oso ondo! Etorri nirekin aurrera, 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 aurrera! Zer mus? Ondo. Ondo. Bai? Ondo atera da? Bai. Bila nervio guztiak endu ditugu, ezta? Bai. Bueno, eta zelako kamiseta guapoak ekarri dituzuen, ezta? Bai. Ikusi dituzu, a ber, eman buelta, mesedez. Bitu, eh? Eta haiek diseinatuta, haiek diseinatuta! Igual saltzen hasi beharko gara kamisetak, eh? Bero, bai. Bueno, a ver, mesu bat daukagu, ez? Baten batentzat, ez da? Bai. Lagun batentzat, ze lagun? Oierrentzat. Oier, non dago Oier, ikusi duzue? Hemendik dago Oier edo ez? Ez duzu, bueno, esan eta gero interneten ikusiko du bideoa. Zer esango diogu Oierri? Ba, urrengo urtean apuntatzeko kantarira. Hori da, zuekin batera, ez da? Bai. Oso ondo, pues txalo bero bat aientzat eta Oierrentzat ere, bai? Eta urrengo taldearekin goaz, bai? Guazen. Primeran, batxalo bedori, primeran egin duelako mutil kuadrilla honek.